Zaituen animalia izu hori zeru gorri baten pean ideak ateratzen azazkalak ilea eta beldurrak baino azten etzaizkizuna animalia horre bere bizkarrean idatzita daramatza lazanez eta ramazka zitzalen izenak gizon eta emakumenak leku eta egunen denak ederrez eta mine izen horiek denek osatzen duten zerrenda zukaltetuen zerrenda zu baina zeu ere ben geukera ikitako ametxen eraizten eurtuak desertzio desertuak larri alditako deie denak banan bana zure aurrekari penala zeru gorriak oreinak eta orfidala geiegilu zatu ziren salbu espen egoeretarako emergentziazko plana denak banan banan zure aurrekari penala makrojuizio intimoak seksua eriotza oiek dana gehiegi luzatu ziren salbu espen egoeretarako emergentziazko plana eta zu bizitza deitzen diozun bide horrek zuri beti sasitu izan zaizun arren bere derrak eta minak idatzi dituzten zure aurrekari penalak guzi hoiek zeru gorriak oreinak desertuek maitalek hoiek denak bizkarrek
bakarra jo dara matza. Animalia izu Arratsalde on edo arratsalde edo iluntze on. Bueno, holako emanaldi batea etorrita ez dakizu oso ondo ze abestu, ez da? Hemengo ba bueno, holako egoera baten, holako kontestu baten danok aintzat hartzeion pertsonakin pentsatzen, ez da, eta, bueno, pentsatzezu seguru asko kartzela badala norbere buruei beitzeko, bai gertutik, bai urrutik, eta bai barrutik, eta bai kanpotik. Eta, bueno, igual ikusi aldezula zure burue, ba abesti honek aipatzen bezala lastanez eta arramazkaz idatzitako historia bat bizkarrien daramazula, ez da. Eta horregatik aukera udet hori. Eta bigarren abestia abestukoten abestia da aingura egodunak, ze norbaitek erabaki dezake zu botatzea edo zu eroitzea, baina igual zuk badakezu nola eroitzeko erabakitzeko aukera, eta hau da gorantz erortzeari buruz, beraz horrelako egoera gogorretan eusteari buruz eta gorantz erori eta beste zerbait bihurtzeari buruz. Erori banaiz ere gorantz, erori naiz. Nola ura zalaratzen arraina hiltzean. Oroimena da orain, urperatzen haun beruna. Beste dena berriz, goraz nara man zamastuna, aingura egoduna. Erortzeko beldurrez garelako usten dio elkarri. Ezikasi orduko egan egiten atzi. Zezu zara orain, urperatzen haun beru. Beste dena berriz,
Eskerrik asko. Urrungo arte eta ia hemen ez dan. Ia beste leku baten dan. Aio, ondo pasa.